Kaixo lagunak eguerdion, eta Ainoa ongi etorri ikustadezu hemen gubeti txorimalua nahiten. Bai. Hau piura. Hau piura. Geresi gartze alten ditu nola txikitan? Geresi bai, baina txistorra ez, ez da? Hola ez. Txistorra egaina kariñoen behar zaio, zera txistorrak ondo zaindu behar dira, eta nola ez txistorra hauek, sarituak diala, eta ez behin bakarrik ez da? Ez, behin baino gehiotan, egile esan. Zari desente jasoitugu eta beti guztua, laneako indarre mateigu eta posik. Dudi gabe, bueno, Ainoa hori jondaka, loidi arategila, txistorretan adituak dira, holki txikitan sesanik ez, eta gaur elkarrekin koxinatuko dut, zemuz moldatzea koxinan. Bueno, xe baino etxen gizona gehioiteu, eh? Bai, gizona ezautzeta gizukaldaria erra dala, baina, bueno, gaur bitjokin goitugu, ogi mami batzuk, ikusiko zu hemen dazkaun osagaiekin, eta aldi berian, loidi ezautu. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Ainoa, garatuko izuet pausuz pausu, nondik noa ibiliko gean, mami hau ekiteko garaian, bale? Bueno, ogi mami jakiteko garaian, bakizue, ogila, izan behar dula komen izatea, ogi zarra izatea, hau ez da oiak urruskari, egun batzu badazka, baina ingo diuna da txapela bakendu, mami da natea, eta mami hori uretan ur pixka botako jo. Ezetzeko eta erresago puskatzeko, eta mami jakateako ditugu. Bale, mami horiek horrutziko ditugu, zehatikan lehendabizi, sartaian prestatu behar dugu, oinarria eta zaporean eman behar dio oliuai, gero mamiak berta botatzeko. Ingo deuna da, oli hortan, txistorra pusketetan jarri, eta erregozi. Irugilarrakin berdina ingo dugu. Eta gero, bai irugilarra, bai txistorra, atea ingo dugu. Bertan ingo deuna da, tipula, eta piper berdia, ondo erregozi, ale batzuk baratzurian are bai, eta hoi dana, ondo goxatuta da honian, ja, mamila botako ditugu bertara, goxatzen jarraituko deu, eta ja, ia puntuan da honian, botako deu irugilarra, txistorra kanpon utzi deuna, eta hori lau bueltakin, piperra utza pixkatekin, bukatuta egongoa. Eta hori lagungarri bi gauza ingo izkio. Bat, hemen dakaun baratzuri ale o buru guzti hau labian sartuko deu erretzea, geho, baratzuri horren mamila ateako deu, eta hemen ingo deuna da bakarrik gorringok erabili. Gorringok. Eta baratzuri mamila ingo deu pixka ligatu, emulsionatu, olio tanta batzukin eta gatzakin, eta hori erabiliko deu gero errezetan gainetik botatzeko. Eta hori gutxi balitz, hemen, odolki presiatu txiki hoiekin ingo dituguna da buñuelito batzuk. Ingo deuna da, azalak endu, mamila atea, beste alde batetik pinaziak erregozi baitare, elkartu, eta hemen dakau tempura irina. Tempura irina igurotza botako jau, tempura prestatuko deu, eta gero, ingo dituguna da, almondigita batzuk bezala, bolatxo batzuk, oholkin mamilakin, tempurati pasan, eta prijitu, eta baitaren mamilan gainean jarri, jateko. Ados? Primeran? Bueno, hemen, bertxua botata, lanian jarri bihar gea, bale? Ingo deuna da, beitu, alde batetik bihar deuna da, beitu, txistorra hau, zati txikitan moztuko zu, bale? Eta bestalde, gio irugilarra. Eta nik jungo naizena da, mamila ateatzen, eta boltxo baten urakin jarrikoet, mamila txikitzen juteko. Ados? Eta aldi berien, mingaina iman berdio, bale? Abeda. Bale. Oso ondo. Bueno, Ainoa, kontatu. Bueno, zenbat sari dazka zuen txistorrak eta zuen odolkik? Kontu alduta aldakazu egia. Nik uste, bai, Illa kontu alduta, ez da? Egia holkiakin eraitata zizala, sarikin da mundu hortan azizan txapelketata eta juten, eta, sarikin azizan holkikin, da gero txistorrakin da ziginan, eta, beti, urtero ezin da dana lortu, baina beti pixkanaka, jungea sariak eta ateratzen, eta guztua, urtero beti, ez bada lehenengo zaria hirugarren bat, eta beti, urte guztiko poxa amateigu, lanian segi eta gauza kondo egiten azteko. Ona. Eta, Ainoa, nondik noa ibiltzea? Zesari badakit, beha zaingua izatea holkian, top izatean bezala, ez da? Dakiun bezala, nola izatean ordizin daia zabel bakastana. Txistorrana nun izatea? Gu azkenian zaria presiatu nahola, hemen Donostin Santo Tomasa izateana egun beren izaten da. Daka xarma berezi bat. Gero ordizin deba izatea, hango asteazkeneko, Santo Tomas inguruan asteazkeneko perian.
Baina, bueno, nik uste tamen Donostikoa dakala bere xarma, bai. Beha zaingoa dakan bezala holki janak, hemen izangoa txistorra nabea. Hori da. Txistorra barruan, gu txistorra ezautze du beti txoixoa freskoa bezala. Txistorra barruan txistorra mota asko aldaude. Ez, bueno, hori izan leike igual batzutan igual, gexio kuratuo, freskoxio, hori azkenian arategi bakoitzak edo... Dakan ikutua, ez da? Hori da, dakan ikutua. Baina, bueno, azkenian berez, osagaiak eta azkenian dira freskoak izatea, osagaiak danak berdintxuak egiten ditugu, osagai berdintxuekin, eta gero da bakoitza bere tokia ematia. Bai, ezke gaina lineatik ateatzen bauzea ez da osarigan, ez da? Ni txistorra lehiaketan nahi segule onda astatzen, baina holki lehiaketan behin baino gehiotan egon naiz, beha zeinen. Eta nola dakaen danak, anis pixkat, piperrautza pixkat, geho batzu porru gehiago, tipula gehiago, baina nola notatzean norbait anixan pasatzean nian, o norbait pasatzean nian ja piperrautzan edo espezien batian, ja, bestean azapaltzeu da junitea, ez da? Azkenen nik uste oreka bilatu berda. Oreka bilatu berda. Produktu horiekin, eta horrek emateu, bere xarma hori, no? Azkenen pixkat destakatu berdezu zerbaitian, baino ez ikaragarri. Baizik eta xamurtasunan, pikadilluai garrantzia hundila emate jo ere bai, pikadillua. Zabatutan egoten dia hor barruan holako koskorra grasana, o beste zea ezurrak, eta hori dana ondo txukundu behar da, eta? Bai, azkenen nik uste produktu bat itezunean aldan ondo nahiten zaiatu berdezu. Eta oreka batian, eta ez izatia, segun hola eta gola, ez pixkat oreka baten dana, horrek emateizu, zure nivel puntu hori. Eta Ainoa, zuen berezitasunetako bat izan da, holkia beti ezautu deu, txistorra tamaino hortan ezautu deun bezala, holkia ezautu deu, ez dakit nola deitzean, bueltasokoak, erradura, hoi da erradura nahi nuen esan, baina zuekin zenutena da, holki txiki hori, eta kiston arrakasta eukidu gaina. Bai, egia esan, azkenen, holki buelta osoko horiekin pasatzean da, igual jatetxetan, da igual nahi dezula jarri punta, eta karo, osua gehiagi da. Eta igual pixka nahi dezu oango pintxotako, eta pixka... Gero deseinitea, eta alperri galtzea igual ez dezuna erabiltzen, Bai. Ordu, pixka eta ziginan, mundu ontatikan, abez egitea zeon, hola pintxotan ateatzeko, hola kurioso, eta, Zer egeu gizun ideia marabilloso hori, aitak? Nera eta, nio handik gazte xamarran izan. Horren lanian, baina azkenian nik uste nera eta buru belarri bilia bizi guztia lanian, eta ordu nolako gauzak, eta guztia izaion gauzak, beti zerbait innobatu, zerbait berria atera, eta, hause deskubritu. Egia esan, guk olako holki asko saldu dugu, eta aginan hone, pila bat atea, segatik handia, txikiak eta oso xamurrak, eta esateuna gaina ez esaten zuen bela pintxito bat iteko, o ale batekin, o bi alekin olaxe, olio virgin pixka eta gatza potolu gainetik ola tanto bat, earra pintxua, earra. Jatea, estia eta dana, azkenen da, debokau, esatean hori, eta, nik uste eta azkenian holkia jateko beste era bat, eta izan gabe hola babarrunetan, eta dana hola kompletu egitako batian. Pintxuak holki jana, budi gabe. Beti ezautu dugu holkia sakramentu bezala, baino bakarrikan, gauza erra da. Bueno, eta hemen nahi geha holkiakin, da txistorrakin gora eta bera, baino zuek arategian, beste gauza asko askazu ere bai, ez da? Bai, egia esan. Zeton patuko dugu loidi arategira jute gehanean. Nun da ose aski hori jon, kontatu jendia. Hori jon da, ondartza, egira zartzezanean, ondartza bidean, atzeko kalia bezala da, baino, uste gila da, arategia handia dala, orduan, behin zartzezanean dakau, etxeko txekorra de bai, aragilakin da dakau alde badana aragila, eta, gure, nera eta bere garaian hasi zan, ganauakin hasi zan, orduan, hori funtsa hori desegin nahi dut. Horre heldu indiozu, ez da? Hori da, arategi aragi aldi eite du, da gau besta aldi eite du hamburguesa aukera pila bat, azkenian guzti zaigu danetik eukitzia, jendia ide aukera danetik eman, orduan, zaiatzek gaira guztitako hamburguesak egiten, orduan aukera asko dakau. Zeto patuko da, berexina, o hain beste... Gure bila da, hori jotarrak izan ikan, azkenian beti izena jartzeitugu trainerua, batela, eta azkenian, orduan, dakau mirotza de bai, dala hori joko traineruan izena, eta, hori edia azkenian, baitaitugunak hamburguesak berdurakin da, eta gero erdin, honik iteitugu etxean de bai kremak, eta hori da igual gaztan krema tipula karamelizatuakin. Barruan, topatuko duzu, koskain da barruan daka, Irik txaltxateatzea.
ze gauza ona. Azkenengo egin hori da, mirotza da txampiñoinan kremakin. Vale. Gero ingen unoan Nikolasa. Azkenian hori joko festak San Pedroak eta San Nikolasa dia. Orduan, indeu... Gino bat iten Gino horrei, bat, ezta? Nikolasa indi jo. Orduan, Nikolasa, piper berde eta gorriakin. Eta hor, tipula karamelizatuan kremakin. Gero dakau trainerua, gutxora bera, traineru baten forma ite dena. Vale. Eta hori erdin piper gorriakin. Zauztarra izan du bazen zurreko tabla ingozen un zuek, Zauztarra izan da. Okurrituko zaigo. Baina gu, azkenean... Baina ze kurra hamburguesa egor barruan horrekin, ez da? Bai. Gero betikoak bai daude, espinaka eta pauakin. Jendiak bere zen edun arabera, aukera eukitzia piperrakin, txerri berikoakin, pixkanak elaborat. Da gero sukaldatu deite deu, etxeako, han saltzeko, eta ititugu tripakiak bai. Tripakik, jendiak oso guztua ematen dituna. Bai, gaur egun egia esan, arategitan janari prestatu ere desente saltzen da, ez da? Eta horrea gutezea, eta lehenengo platera hartu, bigarrena, hori araio bat plantxan iteko, eta azkenien etxea gutezea, jan bazkaiakin prestatuta, ez da? Egia esan taldiak nezin aizkatatu, sukaldean ibiltzeianak oso fin ibiltzeia. Obradoria bertan aldakazu, antxe bertan atzen. Bai, egia da, hori izan zen, nire gurasuak, bere garaian lokala handi hartu zuen, eta gero arategiakin bakarrik, eta gero iritsi zen momentu bat esan genula, beste pauso bat emango genula kanpo aldea behira, kanpoa saltzeko eta hori dana, eta orduan ingenun, onduan geneukan lokala ingenun obradoria. Eta, egia da, toki berdinean bi gauzak eukitzia da, gozamen bat, bestela atzea, aurrea, obradoria, falta zeita berri horea, junda. Bai, orduan... Nik gertatzen zait hori pixka tokindegiakin, bai. Zeratik, leheno adibes nik arginan honiten unian lana, hortxe azpin obradoria, gainean taberna, hortxe bertan, eta obradoria bendainon jarri, eta gertu da, baina ez da bertan. Azkenian, holan aurreatzeko, ez tegiz esatezu, azkenian, esango zenuka, bira, obradoren lanengo nu, baina arañoa ez nahi zungo, orduan, eta hemen, ni askotan igual obradoren lanak eta berbadia... Baina leku berdina zetitzezea, eta ez da inbeste, hain ekagarria alde bat ite bestea moitzia. Hori da, orduan, bai gaudela hori jon, atzeko kalian hola, baina lokala hundila dakau. Orduan, eskertzea. Ondo. Bueno, nola goaz horrekin, nik hemen bara zikila... Ez que ez tekitana berdezu, no? Oso ondo. Betu hori ingo deu, hoxe nahikoa. Eta guen hori hemen utzi, eta irugilarra moztuko zu. Ingo zuna da, betu irugilarrak bai dakala hemen, hola... Nazala nahiko gorra, kendu ingo jau, eta bestia lauki txikitan ingo dugu, bale? Txistorra garriko dugu ja martxan hemen, iepa, hau hori zaizkitela. Bueno, eta hemen txistorrak pregitzen jungo gea, irugilarra ebai botako deu, ni hau pikatuko eta hemen jartzeko, eta bitartean jungo gea, beste arategi batea. Kasuntan Bizkaia baino jungo gea, Landabaso arategira, eta bertan odolki ikusiko ditugu. Primeran. Goazen bertara. Kaixo Joseba, Inigo Gil Alegre naiz, Bermiotik, gure aragiteia Landabaso da. Eta gaur ikusiko duzu zelan egite zen Bermioko odolostek hobienak, euskadikoak. Landabaso aragiteia, 1990 urterrien bizen, igirizan, neuratxitzek eta mamarekin batera. Gu, hirugarren generazio gara, da anaiekin etzen du konpartidu aragiteia. Gehien saltzen du produktua da, da jende gustatzen datzuna da, buskentzak eta txorizuek. Geuk egiten zuen produktu itzelakon. Baie, aragizen be, onakara. Igarten dau kaltartie. Guk mimo asko mitzen zagun generuri, eta jentie, dastatzen dauenan, etorritzen asko barriro. Guk beratzi txapel daukaguz. Bat herrikoa, barazkian, da gero daukaguz lau barazkiko euskadiko txapeketan, da lau arrozko euskadiko txapeketan. Azkena, aurten esan da, 2008 urtean, arrozkoa, San Antotxu, euskadiko txapelketan mugizen. Da, egia esan, irabaztie, kristonako ilusinio izteluzku guri beti. Beti. Orain gure badazue, ikusiko dugu, zelan egiten dugu, Landabaso buskentzak. Landabaso buskentza azkau gara egiten. Lela-lelau, koipie, birrintzungu, tartera. Gero, etxaku porrua. Da gero apurtzu betentzen denin porrue, kinpulie. Da gero gatza, deitxiku egiten. Gu hasi gara buskentzak egiten, neuramak
Ja, 50 garren urtin egin genduen ara egitegize, da urtik. Errezeti berana segidu du. Apurtxu eten jugeuk hobetu, bai, bueno, aman errezeti izan da. Hau egin da gero porru eta kinpulie, engu arroza. Hau errezeti izaten, haitxezatu bez. Da dire hori pestago hau errezeti pagateko. Geutaku, sekretu Sekretu non dagoen, mimuen. Maitasuna buten txagune, ingrediente guztizeri. Gure osai guztizek bertokuti ez. Porruek, inpulie, bertoko basar bateko produktu da. Lau ordu pasata gero, ja eginda dago, orduen orain etxako txagu enbuti dugu. Eta engozuz, egozi. Uzkentzak egozi duz, otxitxu diez, da otxitxu ondoren, osgailua duez, mantentzeko eurek. Ia Joseba, ia nosatu zen bermiora, landabasoko buskentzak dastatzen. Venga, urrengor arte. Hau paino artista eundoko odolkilake bai, eta egia esan, gu irrikitan horiek edastatzeko. Etortzen baiz, eta hainoa bezala eskutzik ez baiz etortzen, oinik eta hobeto. Bezarka da hondi bat, eta naheken arte. Bueno, gurean jarraituko dugu, hemen, txistorrak eta irugilarrak martxan dazkau, eta txistorra eta ez da produktu bat asko inbiar dana, ez da? Ez. Freskua da, huelta eta huelta. Eta pixkatola tostatu hola. Tostatu ikutu eman, baina barruti xamurra utzi. Jendia lehortu iteu, eta nahi eta gustatzen nek lehortzia, Pixka bai iskina hola bai doratu puntu hori eman, baina gero ja... Gero ja, jaso, eta hemen botako deuna da, bai, barazkik, pixka goxatzea, bueno, pixka desente, botako deu barazuri alen bate bai, eta gero idana goxatzen hanean, mamila bota, eta hau gainetik botako jo, gero piperra utzakin batea. Bale, hau ja dominauta. Inbiar deuna da, betu, jungo zea prestatzen holkitxo horiek, bai. Holkitxo horiek ingoituzuna da, hartu ezun lana, barruan sartzen, guk ate ingo deu, bale? Mekatxiz da, mar, esatez. Urrengoan ekarre hola, masa zuzenian, ez da? Baina, bueno, honek bere polita bada, kantua badaka. Eta horrek bai, ja, egozi puntu bate badaka, ez da? Bai. Hau ja, berez ja, egozita daude, gero jain berdana da, ondo berotu. Ondo berotu, bale. Ez da igual irakiten euki behar. Azkenian hauek ja, irakiten auto alima ja lertute, ja. Lertuten dia, bale. Bai, berdala, ura bere puntuan, eta aztanean iraki puntuan jetxi, eta pixkat ondo berotu. Eta pixkat ondo berotu, barruaino iristia berotasuna, eta hileitean daude, no? Bai. Eta adibidez, hori dia, Gipuzkoako oholki tradizionala, ez da? Barazkina. Zer daka zehazki? Bai. Ezima dana kontatu, ez kontatu, Ez bakizu hori, etxeko sekretok, etxen gel guztia. Sekretuik ez bota, baina, bueno, osagaiak, nik esan detenak, kanela pixka botatzeu, zue, ez dakit, anixa, kanela, espezia aldetik ze botatzea zue. Bai, azkenean beti, aniz pixka bat, beti ondo etortzea jo, eta gero kanela ere azkenean da, zenbateko pikante puntu hori eman nahi diosun, eta, bueno, beti bakoitzako ja bere tokia hor da, nik uste, danak saiatze gana... Nik daki kanelana eta anixan adibidez, zeatik jendia gehiagi botatzen nien notatu iteia. Baina nire ustez trukoa da ez notatzia, ez notatzia. Bakizula bakala xe, baina ez dala nabarmentzen. Hori da. Eta bestela azkenian da, berdurakin eta tipulakin. Berdurakin, tipulakin, porrua asko ikitzeko, ez da? Bai. Eta gero ja, odola. Vale. Odola, eta odola bota, zea, hoi beti txerri odola izatea, ez da? Bai, normalena da txerri odolakin itia, txekorrena de igual erabiltzeo, baina normalena da txerri. Txekorran oen ogolkike iten dia? Ez, odola. Odolakin, vale. Bueno, Ainoa, eta leheno esan dezu, plater prestatu gititu zuela. Oire dana zuen obradoren indakoak dia? Bai. Egia da, dakatela lantalde bat, eta zukalean ibiltzen diala beste langileak, osartako daude sukaldean beste pare bat. Bale, osartako sukaldariak eta batzatzu zerbitzaria gozate edo. Azkenean hori lantalde txikia geanian dana itea tokatzeko, baina, batzuk daude... Alde hona eta txarrak bitzitu, divertigarrio da, egunerokotasuna, baina... Hori da, baina, azkenean beti eskoa botar balima baten obestian, dana gaude elkarri laguntzeko. Bakoitza bere sexilua esango genuke, kizula gutxora bera zein zen ez eriteun, baina lagundu berdanen, dana laguntze jo belkarrei. Zenba sekzioetan banatuta dakazue? Bueno, azkenen da, obra hori eta den da, o baten gehiago, geho zebai zerbitzu emate zue, errepartuare egiten zue, ez da? Baina
hori batek, oza, horren dona, geho jute. Repartua, eta gero, txekorra despizatu erbaldin bada, txekorra despizatzen. Eta azkenian repartua daiteu, momentu hortan, librena dona, o azkenian, aldan bezala. Aldan neurrin. Aldan bezala. Ondo. Bueno, eta noiz hasi izan? Aita hasi izan, aitona hasi izan, noiz eta nola hasi izan historia hau dena? Bueno, bere egia da nire aita, nire aita bandala 3 urte hiltzan, baina, bueno, beha 13 urtekin hasi izan ja hemen Donostira etortzen. Honea, gota mamila nahoz. Hasi izan Donostira ja bertxa, behak beti zatezun. Ni bertxan hasi nizan, karnizero lan eta. Bai, bere, nire aitona monaketa zekela gara hartako ultramanino, oso. Esatezan bat, danetik zeon den da hori. Eta bertxan zekaen? Ez, hori jontzeken. Baina beha ikastea Donostira etorri zan. Oza, beste arategi batea ikastea, bai, Donostira etorri zan. Eta gero, ja, bueno, nire anaia jaio zanian nola, erabakizuen pixka ja bere martxa hartzia. Beak arategi bat iriki, eta, bueno, ja bere martxa hasi. Eta orduan, ja irikizun arategia, gu gauden arategi hau. Osa, hori jo zuzenian jaan. Aurrenengo. Bertan, ondala 56 urte. 56 urte. Orduan arategi hau, irikita da ondala 56 urtetik. Osa, nera eta... Han jaio zea, zu, esate batako, ez da? Nera naia jaiota zeo. Nire uste talgina nokortik aneukiko gulare bai, Eta gitu 40 urte ditxia, baina hortik aneukiko. 56 hola. Eta orduan, ni jaio nizan jarategia, ni beti gurasok esatu ditut lanian. Ikastola juteko arategira pasa, kasoin gurasu bai, bokailua bila arategira jun, eta geudaran, ontzi garbitzea. Eta enkarguak eman berbazian, enkarguak ematea. Eta betian, vuelta eta vuelta eta vuelta. Eta zuk adibidez, netxian ikasi ez udana, tokatu zaizu kanpoare jutia ikastea eta juntzan bezala berretxean no baitea, edo... Egila da, ni, beste ikasketa batzuk initun, porque izatea normalen etxen hori ikustezun, ez dezula hori nahi. Zer gauza, ni bombero nahi nun izan da, betu. Nik beti esaten, nola zukaldarik ikusten ditun, kalbuak eta tripakin, esaten, ni bombero nahi izan. Bombero, piloto de moto, eta, venga, zukaldari. Nik ikasketa, beste ikasketa initun, kanpoan hasi nintzen lanian, baina gero, etxean lan asko sortu zen, eta, karo, beti neon eskua botatzen, eta iritsi zen momentu bat, esan, bera, etxean lagunduko izuet, eta etxean geldituko naiz. Beste lehin berde, kanpoan da etxean. Hoxe, esperientzi. Eta agun esan nuen, etxean porratuko, eta bai etxean jarabaki nunen, nire aitak, gomendatu zian Donostira etortzea ikastea. Beak hori intzun berdina, hori nintzen Donostiko arategi baten hor antiguon, pikabea, oan etxita dao, baina hane honitzen, hango nausikin da nintzen ikasten. Bai, hane honitzen, eta gero ja, voltatu nintzen etxea, eta gaur arte. Ni beti izate, oso garrantzitsua da, etxean maixuak dazkaunian ebai, beti etxetik kanpoa jutia ondo dotea. Etxean, beste erabatea tratatzei zue, gero, etxetik kanpore gauza eharrak iten dira, eta beti ikastea zein, ezin, eta nolain, eta gauza berrik ikasten dira, ez da? Eta nik uste, eta azkenean gauzak ikaste dela, eta ondo etortzela. Nera eta bere esperientziatik ikusita, nire hoxe egin, kanpoa jundako itxea. Gurasoak posatuko zuen zuke etxean eukita, ez da zenbatan nahi arrebaziate zuen? Bi. Eta bestiak jarraitzea aldu? Ez, azkenean nahiak, diskapazitatea badaka jaiotzetikan, eta orduan bai etxen ondala lanian, baina, ban ja lanik ezin duin, eta orduan, gelitu zuk hartu zenun errelebo. Eta tokatu zaizulako, oain berrio hartu berko zenun, hartu ingo zenun berri zen? Ez dakit. Egia da, behin hartu etenetkan, gero aita gaixotu zen, azkenean ja martxage hartu berri zanun, eta da gauz bat guztu aitetena. Azkenean nire gurasok sortu zuen gauz bat, jarraipen matematia, eta eta ikustezula da, sarila lortzen aizeala, eta gauzak, ez du ematen ikasiz nitu nika, baina gero aita falta zanean kontuatu nintzen. Atatze ziala. Bai, atatze ziala, eta nola baite erakutzen ziala. Osa, egunerokotasunen ez zaizu iruditzen, baina falta zunean kontuatzea, bira nola atatze zaiten. Ba, mendikan kas. Eta hola, eta hoan egila da, bi izeba daitutela de bai, Arategian, etxekua bakarrik ez naiz, bi izeba de horeuki ditut beti. Buru belarri izeko bai orduan. Bai, izeba eta beste lantoia langileak bai, gure bai nik egila esan, betu nik nahi gabe bukatu nun etxian gozo gintzan, baina izeko zehon horre bai, eta nahi izeko izan da nire nahi irakutzitena gehiena. Eta pixkat bizitzak gertatzen dian bezala, hemen hau bihar da, hemen sartzen naiz, izeko zijoan aiala sukaldaritza eskolara irakasle bezala eta gelditzezan gozo gintza
arduradunik gabe, eta, hemen arrea sartuko naiz, eta ez dakit, pixkat bizitzak ematizun bezala, eta azkenian, gauzak ikasiten dia, ikustezu esatezun bezala, ondo jute zaizula, jendia sorion dute izula, eta soldata irabazten aizeala, eta venga, segi aurrea, ez da? Bai, azkenian, bueno, bizitzak bide bat emateizu, eta, eskertu inber, eta jazta, eta guztoa. Dudik, gabe. Bueno, hemen ingo deuna da, behitu, hauek ingo zuna da pixkat, dena naztu, sardezkakin, bale? Sardezkakin nola zanpatu pixkat, tak, geho bolatxuak iteko, ingo deuna da gero tempuratxua, utziko deu barazki pixka gehiago gozatzen, geho hau bertara sartzeko eta ondo pregitzeko, eta ingo deuna da beste erreporte bat ikustea, jungo geha, doz? Oso ondo, primera. Eta zehazki jungo geha, Muxu Martin jatetxera, eta ezautuko deu, gaur premioekin gaudenez, Gipuzkoako pintxoik oberena. Guazen ikustea. Kaixo Joseba, eguerdion. Diego eta Antxon gara, Donostiako Muxu Martineko arduradunak, eta gaurko honetan, hemen duzue, Gipuzkoako pintxorik onena. Guazen barrura eta erakutsiko dizuegu nola prestatzen dugun. Dakizuenez, azaroan irabazi genuen Gipuzkoako ostalaritzak organizatu zuen txapelketaren pintxoa. Eta, hemen duzue, gure pintxo irabazlea dela txalez egineko ogitarteko zapaldua. Gure pintxoa itxuraz nahiko sinplea da, baina atzetik badauka elaborazio nahiko luzea eta konplexua batez ere. Pintxoa egiteko osagarri nagusia, hemen dugu txalaren hegal partea erabiltzen dugu. Hau labean 10 orduz gutxi gora bera sartzen dugu temperatura basuan egina, eta hortik ateratzean eskuekin xehetzen dugu eta saltxa pixka batekin nahaztu. Txapelketa Miramar Jauregian egin genuen Donostin, eta han bi pintxo aurkeztu genituen, modalidade ezberdinetan, eta egia esan ez genuen gehiagi espero, baina kriston poza hartu genuen egia esan. Pintxo hau Diegoren ideia izan da, eta egia esan buelta asko eman dizkio azken pintxo honetara iritsi arte. Ogiarekin adibidez, buelta asko eman zituen Bienako opiera iritsi arte. Biena ogi hau, gozoagoa, xamurragoa, briotxera iritsi gabe, oso ondo ezkontzen du aragiarekin. Behin txala xetuta daukagula, sartzen dugu gainean. Hau prentxatu eta hotzean gordetzen dugu. Guk klasiko bat hartu dugu, gure ustez pintxon errakazta zapore kontzentrazioa izan da. Salmentan jarri genuen egunetik arrakasta handia izan du bezeroekin. Labean sartzen dugu 4-5 minutu. Diego eta Biok hain dela 13-14 urte ezagutu genuen elkar, Irizar sukaldaritza eskolan. Eta ondoren elkarrekin ere lan egin dugu, Txinara, Xangaien egin genuen lan elkarrekin. Gero bakoitzak bere bizitza egin genuen, eta hain dela 3 urte, Muxu Martineko proiektua irekitzeko aukera izan genuen, eta berriro elkartu ginen. Eta hemen egiten dugun sukaldaritza oinarri tradizionala dira, eta ikutu abanguardista bat ematen diogu. Eta jatetxean, kartaz gain, momentuan egineko pintxo beroak eskantzen ditugu. Eta hortik, glasan berriro bainatu egiten dugu. Bainatu ondoren, pikillo piparrak eta piparrekin bukatzen dugu. Bale, Joseba, ikusi duzue nola egiten dugun Gipuzkoako pintxorik onena, nahi duzuenean hemen gaude Donostiako Muxu Martin jatetxean. Gero arte? Agur! Haupa Diego eta haupa Antxon, oidekoi pintxoa, normal alako pintxo batekin irabaztea, oidekoi lan hartu duena, baino, irabazteko lanak hartu behar izaten dira, eta gauzak fundamentuakin da puntxuan, eta gora Muxu Martin, eundeko gauzak iteituzu eta besarka handi bat, azkenian pintxo hori zuena holkitxua bezala txuza, da detailetxo bat, baina ikusteko beste gauza danak ze ondo ititu zuen, ez da? Horrela jarraitu. Bueno, inbiar deuna da hemen. Hemen ikusi zuen barazkitxo ja itxura hartu duela. Ingo etena da, bertatikan, baratzuri 3 aleoiek botaitutena azalda guztia atea, hor gero estopatzeko hauian. Bestalde inbiar detena da ere bai, olio pixka jarri berden martxan geho buñuelo egiteko. Nik usten dut jarriko deula hemen, hola buñuelo osoikan sartuko dugu.
oliba desente jarriko jo, baina binako, irunaka bokotako ditugu, buñuelo gozua sartu behar dulako, bueno, buñueloak oingo deun olki tempuran. Barroaino sartu behar dulako, botako demen kiloria, bildurri gabe, bale, eta oire berotzen jarriko dugu, bale ba. Eta, inbiar deuna da tempura, eta tempura, ondo ateatzeko, reakzio hori ondo iteko, gero prejitzeunean, komeni izatea tempura hotza egotia, olioa berua. Reakzio hobi eiteu, eta ez du hainbeste koipe hartzen azal horrek. Orduan, hotgailuan nioa uran bila, eta tempura ingo zuzuk, bale? Ainoa? Hemen da gatotzotza, bale? Emango izu bariatxo bat, edo sardezkana esunakin moldatu. Hoi bai, jun pixkanaka botatzen, bale? Pixkanaka jun botatzen, hoi da, pasatzen bageak eo irin gehiago bota berduta da. Hobeto, gehatzia pixkat, ba hori, nortzetako pasta, baina pixka fino, gutxi gara bera hori biliko gara, bale? Venga, eta hemen ingo dutena da, ba esan dakoa. Hauek atea, eta, ja, mamila botako ditut bertan, eta goxatzen jungo gara lasai-lasai. Eta hemen inberretena da, gorringo katea, hemen dakat, labetik atea deun, baratzuri herria, eta inbertu gorringo horiek, baita ere ligatu, baratzuri horiekin. Eta hau esan da, jarraitu bihar dugu hemen, loidi arategia esautzen. Bueno, azkenen urte hauetan ni pentsatzen dut, bueno, esan dezu, 40 urte. Evoluzioa harra hongo zan, ez da, 40 urteotan zu txikitan area jute zinean, etikan, gazte zinean, eta bueno, gazte geha, baina ja, 40 urte pasata geho, ez dakit, zenbat aldatu dian, bai, arategiak eta... Asko, hori, azkenean, leheno, aragia bea, mostra horian, ila gehiena betetzezun. Osa, hoan, gu mantentzen duelako, eta nire olako mantendu, aragileak, mostra horien erdila esango eguneko okupatzula, eta beste erdila ja, elaborazioak, hamburguesa, saltxitxak. Osa, garai baten, hamburguesak ingo zian, 2 mota, eta saltxitxa mota bat. Eta beste dana zan, aragilea. Eta hamburguesak baino, igual aragi pikatua jendek etxea eman, eta bakoitzak etxen bere almondigak, eta bere historik ite zituen, ez da? O boloñezak, eta... Bai. Osa, justu lenguak, osa, oande antzematea, etortzenen aitona monak eta hola erosketak eta itea, ordun eskatzo bai, pikatua, gixatzeko, alaba itaperra, semia itaperra emateko, oza, handikan, bueno, oitura horiek jarretzea, leheno, dana oitura lasan, oza, da zan, almundikak ingoitut, gixatzeko ingoet, oan, inde emanezkeo, guri bintzat, gehiago guztatzen, oan, etxea jundan lan haitietzai, oza, demorik ez tekau. Egia leheno igual, etxen gehiago otezian. Bai, obeti bikoteko bat etxen otezan, normalen emakumia otezan normalian, ez dakit zorionez, zoritxarrez, baina asuntua da, guain, bik lan egiten duenian etxea iritsi, eta erropa garbitu behar dira, bazka jain behar da, eta gizein behar da, gaina crossfit nahi deuin, da bestia egin, da hua egin, da azkenian, demoik ez. Bai, azkenian, ordun, gauza horiek aldatu ja zentzu hortan. Azkenian, leheno, dana sukaldatuta, dana prestatuta, etxean prestatuta, oan prestatuta etxean matu balin badeu. Bueno, horretik handa, ikustea mostra horia bea, eraldaketa bat emandula, gauza horietan, oan azkenean hamburguesa aukera gehiago. Eta adibidez, nik keska gehiago dakaten adibidez, xerraketa. Leno, xerra gehiago saltezan, guain baino, o leno beste pieza batzuk gehiago jatezian, zer da simplena, igual aldatu dan eta guk pentsatzen dugu bakarrik, bai, garbi dago, aragi o platez prekozinatuana, baino, nahatezan, aragi aldetikan, ze aldaketa auki dugu? Nik uste azkenian dela, leheno xerrak eta bande saltzeia, azkenian etxea junda iguelta, azkenian, hori ite deulako, baino bai gixatzeko gauzak, eta... Barrukiak adibidez, leheno netxian gibela hastia mein jatezan. Guain... Nik uste jendiak alaren gaztia, aida pixkanaka horitzen gauzoita, Bai, azkenian... Bai, jakiten indarra hor da, hola, eta gaina ez da merkeo, indar gehiago emateo, eta noa behiragoaz, no? Bai, oza, ez da... Leheno igual gehiago jatezan, leheno bilotza eta dana, txekorran dana, baina bidez bilotza eta ez da igual, ineres. Saldu itzazu tripaki batzuk ingabe. Baina handikan bada, betiko klientiak eskatzen izuna tripaki jain gabe behaiek etxen izako, baina dia, ja... Ba, ilusio matei gauza horieko la mantentzia, ez da? Adin batetik aurrea, hola, ja... Oza, ez da peligro de extinción, esango genuen. Bai. Baina, bueno, handikan kondarro jezekitzia, eta gero igual gauza buelta emateu de bai. Ez da jakiten. Baina, bueno, etxea juteka eta denbora gutxi dakau. Eta hor adibes, aragi kontutan modak eta bebe izatea, horri zontzan, bueno, momentu baten bakaz, lokaz, gure bai, bueno, guri gertatzen zai gure bai, okinde gehiago baina irina txarra dala, bestia azukria benenua dala, bestia ez dakiz zer dala.
Bai, egia da azkenen, segun prensan ze informazio botatzeuen, azkenian beti, ite izu momentu hortan, mejorik ez, azkenian olako gauzak, baino, nik azkenen etxoko produktuak enitazunelan, eta benetan kalitatea ematezunean, eta betiko konfiantza kliente dazkazunean, azkenian, eta bai, azken, gero olasko asuntua de, nola kirola deiti asko gustatzen, beti olaskoa de, olaskoa garbillo, eta untxilla benetan oso garbila dela, eta... Bai, badaka moimentua, gaztian gutxigo. Vale, gaztian gutxillo. Bai. Eta askotan, igual, tantzematea igual, segun ze urtia nola di joan, demoraldika saltzea gehiago ez. Ja, udara behi dagoa zenian, pixkat, gorputza, biratzen azte ganen gehiago. Bai. Olkillak eta adibidez, olkillak eta txistorrak eta negu artean beti, txerribodakin lotuta eta negun gehiago saltzea. Baina gero eske hori jone honda eta zautan da kostan udaran de turista askokin, Guk urte guztin dite da. Urte guztin dite zuen. Guk olkilla eta, txistorra bai, eta olkilla de gugea urte guztin dite duna. Bai, neguan, kantidade asko gehiago egiteiala, baina udaran de jarraitze dut. Basuk zatezun horregatik, azkenian kanpotik etortzen amengo produktua igual eman nahi du, entzun du zure produktutaz da orduan gu urte guztin, eukitze deu, eta egia saltzea la de bai. Gero ere bai izaten dira modak adibidez, ez da? Igual leheno sekretua zen etorko zan eskatzea, sekreto pixkat, o espaldilla, igual espaldilla gehiago, no? Baina gaur egun igual errez eta tatatxa sare sozialetan eta dana gorren bila, o arginan egiteu ez dakize. Izan bernizun, zura itakiteuna, urrengo gunia, aloro. Aloro, no? Eukin behar da. Azkenian, telebistak badaka bere, nik uste da bai, etxen eotan aiguardi hueltan da hori dana, oitura daka ikusteko, eta bihar zengo, are egin duna, eta orduan, venga, behin zea, arginen otarra karrilera egin, da bihar karrilera gabe galditze zea bai jo bai, ez da? Bai, alaxea. Influencer. Egia da, eta gubedek egon izan dira, guk adizu galden dakaten jendiak ohitura daka ikusteko olako programa danak, aitana, eta zuria eta hori, eta orduan, gero beti zaiatzea, iten de, arategirako, bira, hau ikusi nuen, eta bira, hola porratukoet. Eta igual, hau prestatuko edo eta, bai, azkenen ideak lan bikain egitezue. Idea onak eta erresak emateik duzu eta azkenian, ondo izatea, bai. Beti izateun bezala, azkenian etxian bezala moitzegea, 10-12 errezetakin beti bueltaka, astero berdinak egiten, ideak ondo tortzen dira, bai. Eta geho, parte desberdinak ateatzeko ere bai txekorrenak, da hain honak diena lanak, ez da? Leheno igual, entrekula dala txekorrean pieza bat, ez dala oso polita, eta oan oso solicitauta, dotea. Oso Presiatua da, Presiatua da, bai. Bueno, hemen txe, hau aidaia itxura hartzen, hau inbiar duna da, oain betu, busti deu, oain hemen goxatu deu koipe guztitan, eta oain pixkat lehortzen hasi behar du, eta onbergea, despistatu gabe, bueltak ematen. Bale, hemen, indeuna da, gorringok, behitu, baratzuri jakin. Hau, kristo marabila da, gauza erra, eosetako gaina, Ingo deuna da, horrenan dena nastu hola, igual hartukoet barillatxo bat, eta erresago naztukoet. Hemen bakatela uste bestea bai. Hartu aldu horre berriro guain itxura hobia. Hobia. Pixkak egin botako jo. Nik ez da pasan nahi da, una jo ez zu bota. Oso ondo aizea, baina guain aztu hori gun arte. Egal beste tanto botako jo. Eta gio, berbau, beste tanto botako jo. Txirrik itxarraka jungo beha, lasai. Eta egin ala influencer da sare sozialetan teititen, zuek moitzal dituzue sare sozialak. Egia esan, denbora askoik ez da bartzen gauz sortako. Egia da, gure web horria dakau, eta hori pixka zaiatzega txukun eukitzen, baina gero sare sozialitan da, momentuotan ez dago, irutzaigu egia da, horre mer basuia, buru belarri sartu berdezula, eta egunerokotasunean pixkat, arreta eman behar jozula gai horrei. Eta gero despistatzea eta mateu despistauta zaudela, baina esate mekatzi lamar, horrena lana da, eta gero dugu eta. Bai, orduan, bai dakaula WhatsApp sistema, esango nuke, eskaerak eta iteko lanean da hori WhatsApp sisteman. Eskaerat, gero bertatik pasata jasoteko, otxea eramate zuere bai? Ez. Bona, bere, herrikoa dana, eta jende heldua da hori dana, hori bolondrez, inun garazoi gabe. Baina, ez dela hortikan da, egila da, nola Espaini mailan da bai bialtzitugun, produktuak, orduan, danak handikan. Baina handikan de eskaera jasotzitugu, eta bai bertakoak, handuak, eta gero da, bai. Eta eramate zu, zerbitzarin bitartez eramate dugu pediuak, Bai. Eta gero daka guain, nola obra horian de bai egote gehan, eta azte urutako eta hori jarri genuen bendi makina eskaparatian. Dakau kanizerin,
kanpoa behi da, garrita dakau dendi makina bat gure produktukin. Eta zer dakazue bertan? Hor, odolkila, txistorrak, txolomua etxenite dauna, hamburguesa aukerak, tripakilak, jasko herriak... Behan du ibiltzean antzako, arratzaldez lan egin da gau esateatzea lako, ez dakiz eta... Eta azte burutan, azkenean 24 ordu dago martxan. Karo. Orduan azte burutako, eta, bueno, jende... Despista bentzako ondo, tortu zaigu. Eta jende gaztiak bai tiratzeula makinea, Azkenen... Igual jende lehenoko bai trato nahi dut aurrez aurreta itzein pixka eta... Bai. Desnaturalizatzen egia eta, Bai, zentzortan eta zura, bueno, naiz hartuko nahi eta martxa. Bilatu behar da, bidia, daneako bilatu behar da. Danen aukera, azkenean. Eta, Ainhoa, globalizazioak, bakizu, herriko merkatu txikiak eta denda txikik eta zirfruiten duela, baina hori joan esentzia pixka mantentzea, ez da? Edo, bueno, sufrituko zune, beste herritan bezala, pentsatzen dut. Bai. Azkenian, olako merkatalgunek eta ez dizu inungo mesere egiten. Baina, bueno, herri txikila izan damtzantikan, bueno, baude denda txikiak, arategiak, arrendegiak, denda txikik erropanak, bueno, ez da erresa, baina, bueno, pixkanaka... Egin esan, baina niko hori joan bizitza ikustete, zautzan eukitzeu, baina hori jok bere xarmadaka, ez dakit, azte buru ondan junintzan zemiak izatikan, zehazekan, saskibaloian bukaerako eskola txikiotan. Eskola kirolan. Eta ez dakit, bizitzaka, area sartzea goen kaleko lehenoko kale hortan, emateula, nire neska izateko hemen emateu goen kale nahola. Eta ia esan, bere xarmadaka, eta herrian bizipozka, eta antxi itxasuntzik, eta bestia, eta ez dakit, xarmadaka. Buelta mane bat ondak zalda, buelta ematezu. Ni guztet, ni hori joan lan egiten dut, hori joan bizi naiz. Nire lau semekin, hori jotiken esateratzen, baina dana dakat. Hori jotarrak oso hori jotarratia, Bai. Azkenian, umekin ekintzakiteko aukera dana dazke, kiroldegia dago. Zautza gertu daka, Tarteka hango aizia etortu zaigu. Bueno, hemen iperdiezuna da. Beitu, bolatxo bat ingo zu. Bai. Guen kiston skateparka jarri du egaina ere, patinetien ditu. Olako bolatxo bota, bi vuelta emango jo, eta honea botako dugu, bale? Eta gero ingo deuna da, beti bakizue, koipe askotan iten dian gauzak, ondo pasaberdiala papeletikan. Eta hemen dakauna da, fundamentua indaia. Bagoaz, lanpila indeu, itzeine bai, baina behitu hemen, Behitu, mami hauek ja, ze itxura hartu duen. Ez di askoz gehiagin bihar. Kanpotikan pixka kurruskirari daude, eta barrutik xamurrak. Gehiek egiten badia, emateu puntuan ondo dara, baina ostutzen jutean bezala, kras, gehiek igortzea, Eta gehiek igortzea, ez teu nahi. Guain ingo deunea, irugu hilarra. Txistorra bota, botako deuna dare bai. Piperra utza pixkat, horrelaxe. Vale. Ketua, nahi ala gustatzen zaitelako. Ondo. Eta hau, ja, dakau, platera eratzeko, prest. Eta horiek, bai, behitu. Guain, igual, sardezkakin emango zu, guain, bi guelta eman, hola behitu, Txaka. Eta txaka, eta guain, pixkat eskurritu, eta tak. Barroa. Vale? Binak hau bota, zeatikan olioan desente potente dakau, haure, listo dakau gatza, eta olioakin emulsionatu deu. Ingo deuna da, behitu. Hau, hemen jarri. Hau, horrela, piperrautzakin bukatu deu, olioakin ebai. Eta ingo deuna da. Zuk behiratuko jozu? Bai, ni uste, oiek, atea, eta sartu, esan dezun bezala, nola barruko. Inda daun, da inberdun badakarra dan, berotu. Hola ingo deu, atera. Eta hau ere bai, atera. Venga, bota beste pare bat. Si, txura, oiarra bokau egin deuna hor. Eta hau ingo deuna da, behitu. Hartu, eta mamillak bete. Ea rindu gorkoan ebai. Hau ez dakit barruan dauna jateuna, earki gatuko, baina gero ogila etxea mateuna, Ogila gero gelditzea dana orkoipe guztik eta bera junda. Hemen dazkau mami guztik ja barruan. Oso ondo. A ber, hemen dikan eroi zei pixkat. Torri barroa. Vale. Hemen dikan eroi. Torri barroa. Hau, horrela jarriko jo. Txapela izango balitz bezala. Eta beste gabe. Baita ere bota berdiotena da gainetikan xuku hau. Eta hemen behitu. Guain. Bolatxo batzu jarriko ditugu. Hola. Horrela. Hemen bai. Hoi ateatzen deunean jarriko dugu bai. Eta esati beti
Pexi pixka jartzeko, ez despistatzeko, Ainoa, zer dute zaizu? Oso ondo. Ohitura zaharrak ez dira galdu. Etxeko zelioa markatu Hori da. indarra, ez da? A ber, hori, atea, oso ondo. Kustezu, bero balin bado, hau hotza eta hau oso bero, ez du koipe asko hartzen. Hau botatzen bazu olioa erdizka eta hori berua, kontuatzeako, geratzen zaizu dana kiston grasa pillakin. Bueno, beitu, ze pastela indeuen, bara zurita gorrengoakin. Eta hau ingo deuna da, baitu adibes hemen pixkat, hemen ebai, eta gero goiadakade bat, gainetik amotako jogurra. Eta launak, gaurko platera, inda dakau, hemen txe, mamillak, txistorra, olki, eta gauza gehiokin. Eta bakizue, olako osagai jarran nahi badituzue, hori joa jun, loi diti pasa. Hori da, antxongo gata. Ez tezu fallo ikingo, etxian lagun pillo engoituzue. Agur laguna. Aio, agur. Agur.